Buktegiko irakurketak. Pilar Calzada. Geziak. Galdu egin nuen telebistak zuzenean eman zuen saioa. Gerora 11 aldiz ikusi dut zuriz jantzitako arkulariak bete-betean asmatu zuela Bartzelonako su olimpikoa pizten, baino enuen zuzenean ikusi. Entzun dut litekena dela guztia amarrua izatea, eta ordezko sistema bat prest izatea, geziak gutxe ginezkero beste modu batez piztu zedin, baino nortaki. 1982 urteko uztailean gutxi azola zitzaidan Bartzelonako Joko Olimpikoetan gertatzen ari zirenak. Gerorako oroitzapenengatik zerbait gogoratzen dut, Sevillako Espoaz eta Urriko Amerikako aurkikuntzaren poskarren mendeurrenaz. Hemerotekak zerrenda luze batakar urte horretako gertakariekin, baina gure etxean arreta gutxi eskaini genion aktualitateari. Urtea hartan izan ere, Hernaniko Pedro Orbegozo lantegia itxi zuten eta geurean arrakala handi bat ireki zen, urteetan altxatutako eraikuntzaren zimenduetan dunbotxa ikaragarria sortu zuena. Hauskortasuna zer den ulertu genuen orduan. 1500 langile izatera heldu zen altzair urtua lantzen zuen lantegia handi hori. 1500 langile asko da, mundu bat, mundu kiratsu eta zalapartatsua, mundu laranja edo urdina, buzoen koloreen araberakoa. Sirenak adierazten zuen egunaren hasiera eta amaiera, eta sirenaren arabera antolatzen ziren ordu guztiak. Lan txandak apuntatuta zeuden sukaldeko telefono gorriaren ondoan. Egutegi hark, aitaren orduak esezik, etxeko guztionak ere baldintzatzen zituelako. Gauez lan egitea tokatzen zitzaionean, isil-isilik jeiki, gozaldu eta aterako ginen eskolarantz. Arratsalde zegoenean berriz, gaueko 10 arte eutxiko genion logurari, musu bana eman arte, espaikinen oheratuko. Mundu horretan bizi ginen gu, 1500 langile horietako bat baitzen gure aita, eta 1500 langile horietakoak baitziren gure adizkideak eta auzokide ia guztiak. Ni baino zaharragoak diren nire alabe gogoratzen dute bertara iritsi aurretik beste zenbait langintzatan jardun zuela gure aitak, baino nik fabrika handia baino ez dut gogoratzen. Lantegiaren sarrera trafiko handiko errepidean zegoen, albo bietan platanondo handiek inguratzen zutenak. Zuhaitz sendoak ziren eta udaberrian arku bat sortzen zuten kotxeen gainetik. Bizitzak derrigor lantegi sarreraraino eramango zintuela iradokitzen zuena. Bizi ahal izateko lan egin beharra dagoela esaten zuen gure aitak behin eta berriro, baina urte hartan 1982 urte hartan berak eta bere moduko gainerako 1500 langile horiek lan egin ahal izateko bizi zirela, esango nuke. Askok lortu egin zuten, bizitzea esan nahi dut. Tartean gure aitak lantegia itxi zen unean erretiro hartzeko aukera izan zuelako. Denboratxoa behar izan zuen oreka berria aurkitzeko, bizitza berriro ordenatuko zituen errutinak aurkitzeko, baino lortu egin zuen. Familia honik irten zen ataka gaizto horretatik, apur bat minberatuta ez ustearen kolpeaz, baino honik 1500 horietatik zenbatek esan dezake horrelakorik. Geroztik ez da buzo laranjarik ageri, ez da sirena hotsik ere ez. Laster, garai horretako oroitzapenak ere galdu egingo dira, altzairu galdararen ahuntzetan desegiten zen modu berean. Nire munduaren zati bat, 1982 horretan desagertu zen, baino gaitz erdi esan beharko nuke. Eskerrak, gezi guztiek, ez dutela beti, bete-betean asmatzen.